diet utzi eskuei, heltzen leioko burdinei. Zapiak, makilak, paperak, sare zuloetatik ditut atera. Irrintziaren atzetik ukabila ezin. Hor kanpoko oberenek baino ez gaituzte onartzen hemen. Argienak edo inusenteenak. Bihotz zabarenak edota zekenenak. Trikimaiuz ohartu direnak. Aske eta borrokan bizi izana, garesti ordaintzen ari garenak. Arauen aurka ekiten dutenekin, nahas masean. Gu, preso, euskaldun eta politiko. Laurogeita hemeretzian erori nintzen, 2017an atera nintzen, pasa naiz Baldemorotik, Alkalamekotik, Biabonatik, Okainatik, gero Frantzian Geotik eta gero Mont-de-Marsanetik, eta ara. Maison d'Arretetan, Fleury, Fresnes, Bordele, gero zentraletan, Roan eta Renesen. Eta balintzapeko askatasunean nago gaur egun, gaixotasun larri baten gatik. Eta behartuta nago 4 urtez amaren etxea bizitzea, hainbat debeku dazkat, muga ez pasatzearena, hainbat jendearekin debekuak. Urte asko iesean egon da gero eta hori ez, harremanak eten da, gero kartzelan denbora asko ez nuen eman, ez behintzat beste kideak bezala. 1998an atxilotzen gintuzten Sevillako inguru horietan. Horren ondotik zigortua izan ginen 18 urtez espetxealdian. Eta orduztikan Madrilen eta beste 2 espetxe batean izan nintzen. Bat Darrokan, Aragoien, eta zigorraren azken 9 urteak eman nituen Puerto Iruan. 6 urte pasa ditut espetxean, hasi nintzen atxilotuta gutxira Bilepinteko espetxean egon nintzen, aste bat, eta gutxira Mulantzeko espetxera transferitu ninduten. Mulantzeko espetxean urte eta erdi pasa nituen. Gero Mulantzetik Mora, Moko espetxean ja beste espetxaldi guztia igaro nuen hilabete bat kenduta, Fleurien egon nintzala. Moko espetxean izan da hori, 2 gaixotasunak antopatu zizkiaten, lehenengo kantzerra eta daukadan 2. kantzerra. Atera nintzenean, izan zen zorabio alaitxu bat. Niretzako etorrera zen urte askoren ondorengoa, ez? Eta trenez sartu nintzenean Euskal Herrian eta Baionako panoa ikusi nuenean, zirrara berezi bat sentitu nuen. Ateratzea izan da niretzako ez uste bat, ezkan ez duen uste balintzapeko hartuko zutenikan, beraz 5 egun eduki ditut nire gauzak prestatzeko eta ia esan familiak ere etzun beste sinisten, eta orduan prest mentalizatuta ez negoan kalera ninduela, eta orduan izan da dena pixka dena batera etorri da. Atera bezain pronto, familia eta lagunak nituen zain kartzelaren paretaren bestaldean, sekulako harrera izan zen, autobusakin, azkainen beste harrera bat. Gero ongitorria ere herriko bestak balira bezala, familia osoa Euskal Herriko leku guztietatik etorria hor zen, lagunak ere bai, presoiak ere bai, plaza betea, eta hasiera batean dena bizipoza, dena fite, baina dena alai,
Tokira iritsi nintzena eta trenetik ikusi nuenean jende multzo handi bat, ikurriñak eta hainbeste urtez ikusi gabeko jendea benetan hunkitu nintzen eta niretzat etorrera hori eta Baionan sartzea izan zen herri bizia sentitzeko momentu handi bat, ez. Bertako jendeak bildu ziren eta baita ere espetxean ezagutu izan dituen hainbat jendeek ere baso sarrera bertaratu ziren eta batean bat pertsona elkartu ginen baso sarriko enparantzan eta hor izugarri pozgarria izan zen nietako. Askatasunean utzin duten, ospitalera pasan beste ospitalera pasan duten, Paiseko ospitalera zuzen eta gero handik Baionara. Lehenengo pauso horiek nahiko arraroak izan ziren, ze da izan zen ospitaletik ospitalera, orduan ezin izan nintzen asko egon jendearekin edo lako ongi etorri bat jaso. Eta egia da gainak lehenengo egun horietan nahiko urduri nengola jakiteko gehiago hori nola eramango nuen gaixotasunaren afera Baionako ospitalean. Aurkitu dugu gotorlekua, eta ez dakigu nola egin hemendik irteteko. Nora irten ordea, eta zertarako, ikasi dugunez geroztik, hor kanpoko realitatea, hemen barrukoaren ispilatzea besterik ez dela. Hasiera batean bizipozaren zurrunbil horretan zira, oso alaia da, oso ongi, denak ikusten dituzu, festa, baina egun batetik bestera egia da nolabait rutinan sartzen zira. Eta lan egin behar da, txikiak ikastolara joan behar dira, eta zu hasiera batean aurkitzen zira zure etxean eta orain ze. Eta hor hasten dira zailtasunak. Lehenik esan behar da, espetxetik edo iesetik urte askoren ondoren etortzen den pertsona bate, zailtasunak era askotakoak dituela, erronkak ere, eta ez bakarrik administratibo, tekniko eta materialak, baizik eta baita ere emozionalak eta harremanei lotuak, eta beraz osotasun bat da, nolabait aurre egin behar dizuna, azken finean bizitza berreraiki behar duzulako, ez da? Familiaren egunerokotasuna ez duzu izautzen, ez duzu bizi, beraz ez duzu bitxia da. Dena bitxia da eta postasuna eta egokitu behar, beraiek utzi behar izute leku bat, batez ere nire kasuan behartuta naholako amaren etxean egotea, hori. Beraien egunerokotasuna aldatzen da, egokitu behar dira, leku bat utzi behar dizute, zuk aurkitu behar duzu zure lekua, erresa da, baina zaila da, aldi berean. Alde batetik, bada papeleo hainitz egin behar, burokrazia hainitz bada bai Polo Enploa, bai asurantzarekin, bai bankuarekin, guztiarekin. Eta hor behar duzu laguntza, ze zaude, ni konparatzen dut supermerkatua batean bezala, ni sartzen nahi supermerkatuan, eta ez dakit nondiren gauzak, ez dakit norri galdetu, ez dakit nondi jo behar dudan, eta pixkat sentsazio hori dut, hainitzetan papeleoa edo egin behar dudanean, edo zer gauza egitean. Sentsazio hori baduzu, behar duzula norbaiti baimena galdetu zerbait egiteko aldi oro. Hori da, eta supermerkatuan hori sentitzen dut. Ateratzen zarenean beste urte eta gero, dazkazu estimuli guztiak biztuak, gauzak aldatu dira pila bat, jendea ezautzen dezenuen jendea ere bai aldatua da, eta azken finean ez da bakarrik haremana da batez ere zaratak, jendea, hanbeste jende, hanbeste auto lehen ez zaudenak, eta orduan zaude denare begiratzen duzu beste begi berri batetik. Eta batzutan niri gertatu zait jendearekin egon eta hasi hitz egiten, baina nago arduratuta
inguruari begiratzen, zaratei, adi, azken fian zaude erne, asko azkar dihoa. Zerotik hasi bartzira, ez duzu jende guztiak eguneroko gauzetan duten erritmoa, bai lanean, bai kurtsak erosketak egiten, bai gauza administratiboak egiten, beti galdetu behar duzu nondi jo, nola egin, ordenagailuarekin, nora joan behar ziren, ez dakitze bulegora, Miarritzera, Baionara, orduan gauza initzetarako beti behar duzu galdetu edo norbait ondoan. Azken finean urteak pasata konturatzen zera, azken finean ez duzula benetan ondo ezagutzen pertsona edo familia ere bai. Nire alaba ez dut ezagutu 14 urtez. Beraz, bisitak primeran eta pasatu eta guzti hori, naiz eta guzti hori izan, ez duzu bizi egunerokotasuna. Ateratzerakoan zailtasun gehien atseman nuen izan zen Frantziar estatuko administrazioarekin, berez. Osasun zerbitzuaren aldetik, naiz eta Frantziar estatuko herritartasuna agiria izan, seguritate sozialaren zenbakia izan, ez zidaten baimenik eman nahi, seguritate sozialean onartua izaiteko. Eta berez, 3 hilabetez, 4 hilabetez borrokatu izan behar genuen, harreraren gizarte atalean arduratzen den emazte batekin. Urrats guzti horiek instituzioaren aintzinean berriz onartua izaiteko. Hor kontuan eduki behar dugu, kasua berez izanik, laguntza berezia behar nuela eta hau da, naiz etxea osasun honekin zerikusia zeukan guztiarekin. Eta hor harrera oso importantea izan da, harrera elkarteaz, lehenengo ospitaleko administrazioarekin harreman guztia egiteko beraiek lagundu izan diate, mediku pertsonala bilatzeko, kinea bilatzeko momentuan, gero nire gaixotasuna adosten zen etxe bat bilatzeko oso garrantzitsuak izan dira, ze zitzaidan edozein etxe balio, eduki behar nituen hasieran jo bat izan behar izan zen, horrek dakarren zailtasunarekin. Eta ikusita gaina, ospitaletik ezin nintzaratea, harrerak hartu izan du garrantzi guztia eta bere gain hartu ditu nire behar guztiak. Zailtasunak eraskotakoak dira, nire kasuan kalera irten ahal izateko etxe bizitza bat behar nuen, lan bat behar nuen, kontratu bat behar nuen, eta beraz espaileak askatasuna ebazteko horiek lortuak izan behar ziren, ez? Eta hor harrerak aurretik lan hori egin zuen, hau da, ni espetxetik irten aurretik etxe bizitza lortu zuen, etxe bizitza ordaindu zuen, lan kontratua lortu zuen, eta beraz zailtasun horiek esan dezaket harrerak bete zituela ni irten baino lehen, ez? Harreraren diru laguntza eduki dut, mesedegarria izan zait, asko. Nire gaixotasuna dela eta material berezia, etxean ere bai gelak eta egokitu behar eta guzti hori, eta hori suposatzen du ere bai dirua. Eta gero hortik aurrera beste behar handia dituzu. Edo nork bizi arruntean zailtasuna baldin baditu, pentsa espetxetik irten den batek nolakoak dituen, ez? Eta izan daiteke administrazio mailan, osasungintzari lotua, nik hor behar handiak izan ditut eta harrerak horietan guztietan lagundu egin hau, ez? Polonploan ez da bat ere erresa izan, hasiera batean, harrera oso txarra izan dut. Ez dakit, suerte txarra izan nuelako edo, baina oso bortitza izan zen niretzako. Gero, hobetu zen, baina egia da hor ere eskertu nuela izan nuen laguntza, bai neska lagunaren bidez eta bai harrerakoen bidez. Jakiteko nundi jo, ez? Egia da hor, Polonploan zehazki
ez duzu deus. Nik uste elkartzen direla arlo asko, alde batetik da arlo administratiboa, esan genezakena bai medikuntzan, bai etxea bilatzen, bai lana bilatzen, bai paperak konpontzen. Eta gero badago beste arlo human hori ez, jakitea ze behar ditugun, ze behar pertsonalagoak, igual, bakarrik ez gelditzeko, edo momentu baten pixkate igual zio zer gertatzen mazaigu, baina kasuan ari gaixori baldin banago etortzea eta arduratzea nerekin egoteko, hori argi dago horren atzean, badago arlo human hori. Agindu bat genuen onartu gogoan. Asmoa ez laga apertan behera. Haize freskoak atzetik jotzen duenez, ez dugu egingo makal atzera. Ikusmirak laster erakutsiko digu, txoko maitearen gainazalera. Berde eta menditsua iparraldera, lartu eta laua hegoaldera. Oinak dagoeneko azken maldan daude, animoak egin baitu hobera. Jendea goian dago, gure zein kantari. Gu gara, zuen herriko harrera. Ateratzen zarenean handi batetik aurrera, bai da ezin duzula lanik egin, eta nire kasuan ere bai hori. Bakat elbarrituena eta orduan ezin dut lanik egin. Beraz, horrek suposatzen duna eta adineko jende batentzat suposatzen duna lana bilatzea ezinezkoa dela. Eta bizi duin bat, bizi nobak suposatzen du laguntza ekonomiko bat. 30 bat urte bete ondoren, lan munduan berri sartzeko, ezin du hautatu edo zein lana. Gure herrian errepresaliatuekiko elkartasuna eta babesa ez da berria, eta beraz hamarkadetan egon den errealitate bat da, eta etenik izan ez duena, baina momentu batetik aurrera elkartasun eta babes horrek askoz ere modu antolatu eta eraginkorrago batean behar du egon, ez? Eta horretarako tresna da harrera. Badira kide batzuk, adin handiagoa dutenak, aterako dira eta xarrak. Eta kasu horretan, horien laguntza izan morko zen afektiboa ere bai noski, baina ekonomikoa batez ere. Hor asko dugu egiteko horiek ekonomikoki laguntzeko. Ze ez dute kotizatu erretratarentzat eta beharko dute diru laguntza hori bizitzen segitzeko. Hor gizarteko esparrua initz implikatu beharko genituzke diru laguntza hori ziurtatzeko. Beharrezkoa da, gaur egun, gehiago ikusita, espetxetik ateratzen garenok ditugun beharrak, ikusita gainea badaudela beste kide batzuk urteak eta urteak espetzan egon da gero aterako diala, eta hortan harrera fundamentala izango da. Datorren urtetan aterako diren preso batzuk 60 urte izanen dituzte, 55 urte. Eta haien gerora begira ez da nik bizi izan nuen bezalakoa. 60 urtekin lan munduan berriz sartzeko, adibidez nik biziki zaila ikusten dut. Gaur egun nik aukera hori izan dut teilatu gintzan aritzeko. 60 urtekin nik ez dakit teilatu gintzan ariko naizen. Eta horrek harreak beharko du Euskal Herriko gizartearen babes guztia, eta bai pertsonala, bai ekonomikoa, bai arlo guztietan bultzada bat ematea, harreak elkarteak presoei eta errefuxiatuei laguntzeko. Preso eta iheslarien etxeratzea gatazkaren konponbideari lotua da. Eta etxeratze hori lortzen denean ez da bukatzen lan hori, baizik eta preso eta iheslariek eguneroko bizi duin bat izateko garaian hori ere da gatazkaren ondorioen alde lan egitea, eta beraz modu kolektiboan egiten ari garen lan horrek segida izan behar du ere
preso eta iheslarien eguneroko bizi duin horretan. Kartzelatik ateratzen zarenean ez da bukatua. Ez da bukatua. Eguneroko borroka bai, pertsonala bai jarraitu behar du. Gure helburua ez da kalera atera eta ondo bizitzea komien artean. Borrokak jarraitzen du. Eta laguntza, elkartasunak. Ezkan ez da laguntza ere, da elkartasunak. Elkartasuna garatu behar da. Berez ez da nire kasua izan, baina argi izan behar dugun laguntza hori eman behar da. En aldetik ahalegin guztiak eman ditut, baina Euskal Herriko gizarte osotik ere bai ahaleginak egin behar ditu jende horiek babesteko. Bai, herriaren erantzukizuna da. Ardurak orain konpartu ditu behar dira eta ez dira bakarrik ezker abertzaleko jendearen artean hartu behar, hori presoen gizartearekiko edo presoen babesarekiko, barruan direnarekiko. Eta nik animatu nahi nuke jendea horretan sartzea, horretan laguntzea, ze azken finean oso positiboa da. Eta loturak egiten dira eta ni ustez horrek herria egiten du ere bai. Eta alde guztientzat aberasgarria da, niretzat. Bai ezker abertzalean girenen betidanik izan giren ontzat, eta bai iparraldean bizi, baina abertzaleak ez direnentzat ere, nire ustez oso aberasgarria da historia honetan laguntzea. Aberasgarria eta oso baikor, oso positiboa. Nik itxaropentsu naiz, zen eta ene ustez beste herrietan, beste gatazketan ere bai, herria mugitu da leheneo. Eta gero instituzioak eta Euskal Herriko gizarteak urrats sendoak eramaten baldin baditu, zentzu horretan. Frantziar estatutik jada urrats piak ikusten ari girela eta gehiago emango dituela nire ustez. Baina herria berak eskuetan hartu behar du determinazio hori. Kasu ideal baten harrera esan existitu behar. Izan barko zen gizarteak eta gizarteak hau da administrazioak berak hartu beharko luke bere gain presoien eta refusiatuen beharrak. Hori izango zen kasu idealean. Gaur egun argi dago hortan ez gaudela, garai hortan ez gaudela, eta hortako funtsezkoa da harrerak elkarteak egiten du lana. Aberasgarria delako guztientzat, norbera deskubritzeko, eta azkenean laguntzen duzu. Orduan laguntza bat ematen duzu, eta hori beti ona da, beti eskertzekoa da, eta kasu honetan laguntzen dituzu ondoan dituzunak. Eta familiak laguntzen dituzu ere. Hor harreran edo presionaldeko lana edo esku bat ematean, ez duzu laguntzen presoa bakarrik, laguntzen duzu bere inguru guztia. Denon parte hartzea behar dugula, eta zuen iritzi berriak, egiteko manera berriak behar dugula, antzinatzeko eta harrera gero eta handiago izaiteko. Hola segitzen badugu, agian 10 urteren buruan ez dugunen holako gauzen beharrik, eta beste gauza batzuetan ibiliko gira lanean, guztiok. Hala bedi. Guztion lan eta konpromisoarekin, kidoi guztien eta errefusiatu guztien egoerak hobetu eta denen artean lortuko dugula egoera hobeago baten egotea. Hoi da. Isto? Ez du grabatu.